tipikoa da ez, pelota txapelketa baten aurretik, IKEA material ezberdinek probatzen. Eta ze baloratzen da, zeiten da testu horretan. Testu horretan neurtzen die, pelotari sentsazioen bidez neurtzen ditu pelota ezberdinek. Eta pelota bakoitzek bere ezaugarri batzen da. Eta gaur egun, ezaugarri gehienak modu objektibo baten neurtu daitezke, adibidez pelotaren ze pisu edo ze masa, ze materialekin da dau, ze tamaino dauken, baina badau beste ezaugarri bat, bizitasuna, gaur egun ez dana zenbakiz neurtzen. Eta hor, gure erronka izan da, bizitasun hoi zenbakiz kalkulatzeko sistema bat sortzen. Talde bakoitzak gailu bat egin dugu, eta hola pelota pareta abiadura jakin baten botatzen hona. Eta gero pelotan mugimendue telefonokin grabatzen dugu, eta tracker deitzen den aplikazio baten bidez, honek datu batzuk ematen dizkigu, posizioa kasu honetan. Eta gero formula matematiko batzun bidez, itzultzeko efizientea kalkulatzen dugu, eta horrekin pilotan bezitasune jaten dugu. Ekimena oso polita iruditu zait, egia da proiektuak oso politak izan diala eta hori, oso interesgarria iruditu zait. Hasieran pelota probatu ditugu eta ordena izan da, laugarren pelota izan da biziena, gero eta hirugarrena motelena eta behien emaitzak ikusita baita zaztantatik boste asmatu egin dute gure ordena eta lehenengo eta bigarren pelotan ordena zute asmatu, baina egia esan oso igualak zialako baita.